Apirilaren 8 etzen izango, ez balitz izan Luhuso. Eta Luhuso etzen izango, ez balitz egoera, Euskal Herriko bake prozesuaren egoera blokatua ez balitz izan. Hemen ikusten genuen egoera oso blokeatuta eta ardura bat sentitzen genuen zentagu. Eskatu genion etari borroka armatua gali dezan. Eskatu genion hori dola ezakitzen bat urte hamarkadak. Eta pentsatu dugu sobera irriskugarri zela eta behar ginduela hor eskua sartu zerbait egin behar ginduela. Gainera Euskal Herriko prozesua alde bakarrikoa da eta alde bakarriko prozesua batean jendarteak behar du implikatu, beste ez da posible. Jadanik 5 urte pasatu ziren eta ikusten genuen keska handi batekin 5 urte gehiago irauten zera. Eta ordean pentsatu dugu gure ardura zela historio hortan sartzea. Egia da lehen momentuetan, eta ez bakarrik lehen momentuetan ere, aurretik eta momentuan ere bada duda eta bada nunbait beldurra ere, zenta konsiente gira gaia komplikatua dela, gaia zaila dela. Salsa hortan sartu gineaik, pentsatzen genuen behar presondegian bukatuko ginela. Baina konsiente ginen ere egin beharraren legitimitatea. Segur ginen konbikzioa ginduen arrazoia, baliozko arrazoia zela. Bagenekien iparraldeko eskaera sozial eta politiko majoritario bati errantzuten ziola gure desmartxa. Eta bagenekien entzinetik bagenuela gure inguruan babes sozial eta politiko oso oferte bat. Apirilaren 8ko egunak lehoak mugirazi ditu. Eta gutienez hemen, Frantses estatuan, gauza batzuk mugituko dira apirilaren 8 eta gero. Guain bake artisauak deitzen gaituzte. Beti errandugu armagabetzea ez zela bakea. Bakea izaiteko badia oino arrazo asko konpontzeko. Badakigu badirela asko gauza egiten da, badira esperientziak eta ez dugu inoren lekua hartuko. Baina laguntzen alba dugu eta lagundu nahi dugu hori ere eginen dugu. Espero dugu parian bi estatuak guain ere keinu batzuk, urrats batzuk heinen dituzte bake prozesua entzina azteko. Guk orain iparraldeko bake artisauak sartuko gira kontaktuan biktimen elkarte edo sare batzuekin pixkat ikusteko mail hortan zeiten aldugun eta ere iniziatiba batzuk hartuko ditugu presoen gaian. Iparraldean ela presente da, ez ela bezala, baina Manu Jobez Arrangiz Fundazioa bezala, eta hor Manu Jobez Arrangiz Fundazioaren militanteak egoitza eta tresna guziak asko lagungarria izan dira, pixkat apirilaren 8ko gauza guziak antolatzeko. Nahi dut agurtu bereziki elako kongresuan zareten guziak. Pena bat dut handia ez horri izatea. Ez horri izaten ahal izatea. Azkeneko alditan etorri naiz eta beti etorri naiz plazerrik ilan. Lagunak ikusten ditut, ikusten dut dinamika bat, ikusten dut aberastasun bat, ikusten dut energia bat.
izigarria, alternatiba sozial importantea, pena dut zinez, baina egun batez horiek aldatuko dira ere, urrengoan etorriko naiz, albatut, eta bakarrik suerte hon, zuen kongresorako. Bakizu, lu oson atxilotu izan nahi zait, komisaldegian nintzen, eta bigarren egunean, edo hirugarrenan, ikusi nuen egunkari bat, Sudoest deitzen den egunkari bat, eta hor bazen lagumateko manifestaldia, eta hor ikusi nuen argazkia eta lehen lehoan txiki eta elako hainbat militanteak eta oso ajo nintzen ene zeldan jakitea justuki elako lagunak Baionarat etorri zien eta bere elkartasuna errakusteko eta geroztik beti sentitu ditu gure ondoan eta gure alde izanik eta oso pozik eta oso ajo nago elakide izaitea. Ondoko asteak eta hilabeteak eta urteak ez dira erresak izango, lana izango da eta langileriak eta langileria beno gehiago jendarteak zuetan kontatzen du ere. Animo!